Kultur esparruaren urteko balantzea jaso dugu, jakinen zenbaki berrian. Bi artikulu nagusi ditu zenbakiak. Batetik, Izaroi Eregi artistak artearen eta gorputzaren arteko harremanaz jardun du. Eta bestetik, Sustrai Kolina kazetari eta bertsolariak kulturaren eta identitatearen eraikuntzaz egin du gogoeta. Nora Arbelbide eta Alberto Barnelaren kazetarien hausnarketa orokorrak bildu ditugu, eta ondoren, tematikoki antolatuta, sei balantze artikulu. Maite Berriozabalek bertsolaritzaz, Xabier Gantzalainek arteaz, Inez Arrue Unanuek zinemaz, Oier Gilanek antzerkiaz, literaturaz Peru Iparragirrek eta musikaz Gorka Erostabek. Eta urteko balantzea iruditara ekarri dituzte Txakur Gorria, Adur, Aspi, Dani Fano, Diego Palles, Eider Eibar eta Paula Estebezek. Azkenik, gaiak sailean, Garazi Arrula Ruiz itzultzaileak artikulu osatu du, autoitzulpenaz eta identitateaz. Eta bukatzeko, ohikoa den bezala, Unai Iturriagaren irudi puntua.